Kaixo, ongitorri. Ni Malen Ilarramendi naiz, ikus-entzunezko komunikazioa graduko 4. mailako ikaslea. Aretxabaletako kanpusa ezagutu nahi? Zatoz! Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu praktiko batean oinarritzen dugu ikasketa prozesua. Eginez ikasten dugu. Adibidez, 2. mailako ikasleek telebista programa bat ekoitzi dute. Azkeneko egin den proiektua izan da streaming bidez informazio saio bat emititzea. Taldekoak prestatu du programa osoa, hasitza gidoiatik, eskaleta, eta gero bai prestatu du platua gure gustora. Praktika hauetan bai ondo da materiala erabiltzeko kideen aukera, eta oain badakigu platua etorri gaitezkela edozein momentutan gure proiektuk eta iteko. Esperientzia hau palixo izan jat ikusteko, naiz eta teorikoki oso ondo jakin, gero bai praktikotasunera erueterakuen ikusten duzu bere zelako lana dauen. Ez dela importantia bakarrik etxien ikusten dana baizik eta atzien dauen, kamara atzien dauen lan dana bai dela oso importantia. Proiektuak gauzatzeko unibertsitateak tresna zein programa teknologikoak jartzen ditu gure esku. Hamar edizio gela daude. Bertan, besteak beste, dokumental zein film laburrak muntatzen ditugu. Film laburrarekin zerotik hasi ginen, hau da, hasi ginen bakoitzak gidoi bana idazten, gero taldeetan batu ginen, eta bakoitzak gidoi bat aukeratu zuen. Gure kasuan nire gidoia izan zen, eskuminak, kontatzen duela nire aitonaren istorioa. Finantziazioari dagokionez, Mondragon Unibertsitateak diru laguntza bat eman zigun proiektu aurrera eraman ahal izateko, eta horrez gain Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutako Meta 2020 programan hautatuak izan ginen, eta honi esker crowdfunding kanpaina bat egiteko aukera izan genuen. Niri normalean gustatzen zait edizioan ibiltzea, baina rola aldatu dut proiektu honetan, adibidez izan naiz zuzendaria eta aktore zuzendaria. Eta hasieran oso urdurin egon, baina gero disfrutatu egin dut, eta konturatzen zea unibertsitatetik ateratzean aldezula edozer egin, edozein rol aldezula bete. Lan hauek egiteko behar dugun materiala mailegu zerbitzuan hartzen dugu. Irratia estudio bat ere badaukagu eta graduan zehar irratsaioak, podcastak eta bestelakoak grabatzen ditugu hementxe. Pixkat azaldu zerotio hasita irratiatek nola funtzionatzen, bai kanpotio da bai barrutio, gidoi bat nola egin, soinu mailak nola bili bakoitza zemantutan, nola hitzein nola hozkauz azkenen entzule eta iritsi barra zure hotxa. Eta nik pertsonalki uste etorkizun bateako hontan lan nahi baldin bat, oain indeun praktika honek asko balio izan daikela oinarri bezala biltzeko. Proiektuak taldean egiten ditugu, eta horrela, lan munduan izan ditzakegun erronka errealei aurre egiteko prestatzen gara. Web Cinema Euskal Film Laburren jaialdia da, urten 14. edizioa, eta Webziko 4. mailako ikasleok antolatzen den gauza bat da. Ikasle moduen aukera izaten dugu Web Cinema modu desberdinetan bizitzeko, hasieran ikusle moduen joen izen gara beti jaialdiko ekitaldietara, gero parte hartzaile moduen bebai, graduan sortzen dugu zen edukiak eta lanak bertan aurkezten dugu, eta aurten antolatzaile taldean bebai nabil. Irakasleak bidelagun dira prozesu horretan. Gutako bakoitzak tutore bat daukagu, gure garapen pertsonal eta profesionalean aurrera egiten laguntzen diguna. Unibertsitateak ikasleoi bekadun aritzeko aukera ere luzatzen digu, ikasketak ordaintzeko laguntza eskainiz. Pertsona ezberdinak ezagutzeko tokia, proiektuak egiteko espazioa, pertsona bezala hasteko ingurunea,
Aretxabeletako kanpusa eraikin bat baino gehiago da.